idatzi dute artikuluska, eta nik artikuluska ez dizuet kontatuko. Berak, epe bat eman zian, pose, jarri idatzi lau horriako eta hola. Ni hasi batia hasi nintzen idazten eta hola, tota, guztira, behatzi horri, jode, ba, ja ez damos. Orduan, pues, hasi nintzen genitzen, murrizten, murrizten, pore, klaro, horri kopuru murrizten egin behar da, bestera horre puntuak erigo, igotzen da. Eta, pues, komentatuko dizuet, enritxuko bitxikiri batzuk, baina liburuan agertzen ez direnak. Besteak zut irakurriko dizuet, dezuet, osak, porque ni kontatzen dezuet, kontatzen baldu bat dizuet, hemen agertzen dena, pues, ez dut, errepetitu egin dutzen. Orduan, pues, kontatuko dizuet, hemen dik, gauza batzuk, agertzen direne, eta nik keitu egin behar nuen, pues, espazio bat. Orduan, hasteko gauzaren bat. Txistulari mundua ez da gaur egun ezagutzen dugun beza. Argitagarri. Osea, hori bide bat za. Gaur egun afizioz, orokorrean afizioz. Txistuetaz oso jende gutxi bizi da. Baina gari hartan, bai, hori bide bat za. Hori argitagarri. Beste aldetik, udalek, ez dute orokorrean, nik esan nahi dut, duela irunen urtean bat, orokorrean, Osea, ez dezue hastu behar. Irunen urtean, udalek ez zuten kontratatzen txistulari euterako. Orduan, gazte urretxuko baita Zumarrako gazte jendea, eta ikusi dut baita herriaren, eta ormaiztin, gabirin ere bai. Osea, ez da eta bakar-bakarrak urretxuko gari ez da, beriztasun bat edola. Osea, por lo menos eskualde noitakoa, nik ez dute Gipuzkoako beste aldeetako zer gertatzen zen, baina eskualde noitako gazte jendea biltzen zen eta eskritura bat, eskritura partikular bat, eskritura gaur egun, pisu bat edo testamentu bat edo zen duzuten dugu, bezala eskriu artean egiten zuten, horrez egatik, oinatitik, dokumentua, fotokopia mundeukazue, oinetitik atera dut, osea, de archivo protocolos de oinet. Eta jartzen du, por ejemplo, así eran, rol de mozos y mozas que se obligan a la paga del tamborintero este año de 1732, desde Pascua de Resurrección hasta Martes de Carnestodenta del año que viene del 33. Eskerrik asko, eta, bueno, jarretzeko eta luzegi ez egiteko, momentu batzen zepsiat, ba, bueno, laburtzen besetatzea. Liburuan, egiteko, ba, ikoldok idatzi dut artikulu interesgarri hori, liburuan, denez dut esan, Amaia Aranburuk indu itzaurrea, detu dioguna gora tortzeako, eno horrepean dut nahi hori zan du, eta gainitze guztia, agurtzanek idatzi dut, bera guztia, bera egin du. Agurtzanen, horretzu liburuan, es licenciada en, bueno, comunicación de audiovisuales, no sé nada, es como suena eso, egitera ditu du lana, eta horretaz aparte, bueno, urrutxo gutxistulari gara. Dozen horretu, dozen horretu nahi gure egin bida, txintxo-txintxo, batzutan txistu nahi nola poz, bezetan bigarrena, bezetan xilgotea, baina betik, gauza da, azten zitzaio, igan dugu zetan, damurin jakartza azten zitzaio. Bueno, aztu ez, baina, haman kuartu noten zetan, da, ahik esmetza digan, damurin jakartza azten zitzaio. Bueno, gula nolekin, iru gauza egon nahi izan ditugu. Iku atare da, jorratu ditugu, galde batetik, taldean, berroita marrutegoetan gertatu dian gauzak, nola sortu zen, eta anekdotak, eta alako gauzak. Gero bestaldetik, txistulari jardueran, bueno, txistulari izan da, ohiko dian jarduera batzuk azaldu ditugu, ba, ensaiok, kalejirak, eta alako. Eta azkenik, aipatu ditugu edo tarte bat egin diegu guretzat oso garrantzitsuk izan dien bertsona batzuei. Noski, Santi Gutierrezik kapitulu oso bat dedikatu diogu, Ramon, Jesus Segurola eta Ignacio Barbere, bueno, aberean atala badaukate. Taldean nola sortu zen, bueno, imaginatuko zuen, hirurogeiko hamarkadan, berrogeita hamarreko hamarkadan, ba, frankismoa puri-purin zeon, euskal kultura ganeiko zapaldua zeon, eta holako giro abertzale nazionalista eta esetan, bueno, ba, indartzen daula, eta euskal jaia ere adolatu zuten. Eta horren ondoren, ba, gure taldea sortu zen, ez, hirurogeiko urteetan. Eta hor, sorpresa handi bat izan den eritzako, gauza bat eskurritu egun, eta da, falangeak diruz lagutu zula txistulari taldearen sorrera. Eta ez benen espero egia esan. Dago karta bat, 1929koa, falangeko Gipuzkoako delegazio bidaltzen diona, Urretxuko udalek bidaltzen diona, eta kontatzen du, bueno, esaten du, diru laguntza bat emango dula txistulari taldea izan ezkio. Eta, bueno, da, bilera batzuketa izan zien, eta azkenen uste du diru laguntza bat eman zula.
Ba, bueno, gero handikan aurrerako gauza, jendeak kontatzen da gutxi gora bera anekdoten bidez, edo, bueno, lehenko kontratuan esinatu zen, da lako gauza kontatitu. Eta horrekin batean, jen esan dut, txisturari jardunean, dazkegunen bat, ekintza edo kontatitu gula, eta kontatitu guen saioan nolako dien, saioan jende askontzako parrandara teatzeko aritzeki izan dien, eta hori nena kontatu dugu, kale jirak nolako dien, kale jirak adibidez, bueno, asko jakin guztu elitze horren ez dugu lajotzen. Eta hori zehatik dan esplikatu dugu, hori taldea sortu baino lehenagoko kontu bada, atzo bideon ikusiko zenuten segurunea, eta hori ere kontatzen da, bueno, eskursioak, ia urtero ez, aspaldi zain, baina lehen gare baten eskursio giren zian, eta gauzai kontatu dugu, noa jongean, zer egin zuzten, eta bueno, gara tal bat eskaini diogu bai kontzertuari, ze azken urtetan, Santa Anastasietako kontzertua, gure jarduretako garantzuna bat izan da, lan asko ematen duna, baina hasi ez den dugu kasi. Gu baino urte bete lehenago Euskal Jaiegunen hasi zen kontzertu hori egiten, da hori dena poliki-poliki azaldu dugu. Eta gero beste atal bat izan da, pertsona garrantzitsu esan dugu, ez? Basanti guti hartzen nola ez, gure zuzendari izan da, eta pertsona izan da, talde hau, gaur egun dena, ia berari eskertu bat dugu beste bat zirela, baina berari eskertu bat zailo, joaneaino iritsi zen da. Basantiri kapitulo bat dedikatu dugu, eta gero noski Ramones Naholak, Jesus Segurolak eta Ignazio Barriok hirure badaukate bere atala, ez? Ramon irakasle handia izan da guretzako, Jesus Segurolak, bueno, harreman oso oso gaituzun taldeakin, txistuak egin, utzi, egiten zituen, eta Ignazio Barrio umore handiko pertsona zen, erakusketako bali mateate ikusiko zenuten berak idatzitako binota, atabal asko eta damolin asko egiten zituen, eta gehienetan eskulana ez kobratzen, materiala bakarrik kobratzen zuen. Eta lako notatxo batzuk bidaltzen zituen, da bere sekretaria kontabilitatea funtziona zala, eta oporretan egon zala, eta duen ezin zitula fakturak egin, eta bueno, olako notak bidaltzen zituen, eta olako humore ere eskertzeko, orduan opeak ere badauka bera, tal bat. Eta bueno, liburua gotxo gora bera, gero bat, txistula izan dago guztion zerrenda dago, baten bat iguala zuko zute egun, baina, bueno, uste dago, di, falta dia, baina, bueno, gehiago, denon zerrenda egin dugu, eta gero, bitxikerien atala ere badago, zerrenda hortan oinarrituta. Eta Jose Marik esan du nik dena idatzi dutela, baina nire gizkora da. Zer bitxikerien atala behak idatzi da. Oso zoik, ahorretik goitik beran, eta nik ez dut ikutzen.